bederatziak eta bederatzi minutu dira sola jarraitzen dugu Euskadi Irratiko faktorian eta agurtu nahi genuke Idoia Mendia Euskadiko Alderdi Sozialistako idazkari nagusia Idoia Mendia egunon. Egunon bai. Pedro Sánchez presidenteak adierazi du legealdia amaitu arte agintze, agintean eutsi nahi duela alegia 2020 urter arte sortzen den galdera da Talde Sozialistak 84 diputatu izana ze talderen babesa lortuko ote duen, ez? Berezeki datorren urteko aurrekontuei begira. Bai, egia da bakarrik laro bost diputadu ditugula, baina egia da mozio zentzura aurrera ateratzeko ba, alderdi gehiago parte hartu zituzten, eta, eta bueno, ba, horrik, horriei e, baita ere e, zuzendu da Pedro Sánchez, eurekin hitz egiten egon da, eta nik uste dut ba, elkarrizketa hoietatik ba atera du e, ondorio bat eta da nik uste dute partekatuta dagoela ba orekatu behar direla erakundeak orekatu behar da herria e, Kataluniarekin e, elkarrizketa instituzionala berreskuratu behar dela eta ba gauza batzuk eh, aurreratura behar direla. Eta hori partekatu denez, hmm. ba, denon artean, ez ardura gehien daukana noski da alderdia gobernuan dagoena, ez? Baina baita ere, gainontzeko alderdietan mozio zentsura aurrera atera zituen artean zituzten artean e, baita ere ardura dago e, ba, bueno, babesteko e, neurri hoiek aurrera ateratzeko eta hoiekin alegia hoien adibidez podemosen konpromisoa badu egonkortasuna eskainiko diola gobernu honi legeldia agortu arteko elkarlanerako konpromiso bat badago, esate baterako Podemosen partetik, ze badakigu Andoni Hortuzarren ahotan entzun dugu, eh, joan den astean elkartu zirela Sánchez eta Hortuzar, eta ea eh, jotak esken iziola elkarlanerako egonkortasunerako akordi hori, ez? Bai, nik uste dut alderdi askok eh, daukate euren buruan eh, ez dela ona orain momentu honetan eh, berriro hautezkundetara jotea, ez? Eta alde horretatikan, ba, bueno, nik uste dute partekatu dutela, e, bai presidente Sánchez eta bai beste alderdiko kideek, e, bueno, ze puntu e, dago ba, denon kezketan, ez? Eta, bueno, hor ba, daude gauza batzuk... E, erdian, de, debate politikoaren erdian, eta hortaz hitz egingo da, eta, bueno, bilatu beharko dute akordioak. Egia da, eta oitura da, ez dagoela. Eta zein da parte ez? katutako e, gaietan, zein da adibidez kompromisoa beste alderdiekin? Bueno, nik uste dute Sánchez presidentea e, argi esan duela, ez? Ba, alde batetik e, erkidegoekin elkarrizketa politiko ezberdin bat aztea, Katalunia orekatzea, Kataluniarekin aztea beste harreman ezberdin bat, ez? Hori ja, mm, da oso garrantzitsua, ez? Ze pentsa, e, pentsatu behar dugu ez dela egon. Azkenengo urteetan elkarrizketa politikorik e, Madrilgo eta Kataluniako gobernuaren artean, eta hori bakarrik ja garrantzitsua da baita ere, ba, bueno, eh, ekonomikoki, eh, ba, bueno, ba, bez, eh, eskubide sozialak eh, murriztu zirenak e, eh, rajoiren mandatoan ba, apurka apurka daude txostenak egiten, txosten ekonomikoak ba, eskubide sozialoiek berrezkuratzeko, ez? Ba, osasuna eskubide unibertsala berriz izateko, ez? Hori alde batetik, bestetik, ba, kopago farmazeutikoa, eh, ba, kentzeko, ez? Bueno, zer egin dezakegu, e, ba, lan ba berriro sindikatuen papera eta harreman sozialak eta elkarrizketa soziala erdian jartzeko, ez? Ba bueno, hor baita ere egongo dira ekimenak eta eh pausoak. Hmm. Bueno, eta baita ere telebista publikoa, ez? E, irrati eta telebista publikoaren e, pendiente dago oraindik eh berriztea bere kupula Eta, bueno, gaur e, eh, ikusi dugu nola ciudadanos egin duela ziaboga garrantzitsu bat, ez? eta alderdi popularraren alboan jarri da berriro, baina egia da beharrezkoa dela aldatzea, ez? Mm. Daukagu eskubidea, telebista publiko, plurala, eh, eukiteko, ez? Orduan, bueno, badaude gauzak, eta nik uste dute gauza horiek aurrera teratzeko, ba, babez, nahiko zabala, aurkitu dezakegula kongresuan eta senaduan. Non ikusten dituzu arantzak? Zena dut, non ikusten dituzu zek gairetan ikusten duzu ba, Podemos, Ea Jota, Alderdi Katalanak eta Abar... E, Sánchez babesteko zailtasunak. Bueno, oraindik oso goiz da, ez? E aste honetan hasiko e, da bizitza parlamentario, ez? kontrola gobernuri, gobernuari eta baita ere osoko bilkurak ikusiko dugu. Nik uste dut zailtasun zaiena izango da ohitura falta akordioak e, a, a, egiteko e, kongresuan eta batez be akordio lortzeko nola e, ipintzen dituzu interes orokorrak zure alderdiaren interes aurretik, ez? hori da, nik uste dut, zaiena izango dena, ez? Eta tentaldia eukiko dute alderdi batzuk hmm. e, hortan jausteko, ez? Eta nik uste dut hori da, arruizku nagusiena. Ze, nik ikusi dudan agendean, e, kaleetan, egun hauetan, ez? Azkenengo egunetan da, ilusioa eta itxaropena, ez? Eta hori oso garrantzitsua da. Orduan, bueno, nik uste dute denon artean zaindu behar dugula e, klima politiko berri hori iritarren artean sortu dana, ez? Eh, hainbat eta hainbat urte dara matzagu, eh, ba, bueno, eh, depresio batetan sartuta, ez? Inigo urkulu lehen dakari izango da, Pedro Sánchez presidenteak hartuko duen autonomia erkidego bateko lehen agintaria, oraindik egunik jarri gabe daukate, zuk, akaso izango duzu, e, aurki izango dela espero da, nola nahi ere? Bueno, e, lehenengoa izango da, eta, bueno, agendak, e, bueno, behar dira, ez? E, Lehen dakariak baitare bera dauka agenda nahiko beteta, eta Pedro Sánchez ere bai, baina asmoa da, ba, urrengo egunetan, ba, ziur aski datorren astean egotea, ez? Eta non ikusten duzu sorlitezkela bi gobernuen arteko akordioak? Bueno, eh, badaude gauza asko akordioak eh, egiteko, ez? Eh? Ni guzti dute Euskadi dauka eh, politika batzuk e, eh, izpilu izan daiz, daitezkela eh, Espainiarako, batez be akordioak ezberdinen artean eta baita ere politika sozialetan, ez? Eh? Nik uste dute bueno, eh, daukagu alde batetik transferentzien eh, kontua, ez? Hor pendiente dagoela. Bai. Etxosten berri bat egin zuen eusko jaularitza orain dela hilabete gutxi eta txosten hori, ba, e, eraman dugu Espainiako gobernura, ba, ekipo berriarekin elkarrizketa kasteko ez. E, ba, bueno, ia nola e, egutegi bat, eta nola planteatu daiteke, ba, betetzea e, txosten, hori, txosten horretan agertzen diren e, transferentzi guztiak. Hmm, Urgulu eta Sánchezen arteko bilera hori baino lehenago elkartuko zara zu, Meritxel bateteki? lurralde politikarako ministroarekin besteak beste eskuduntzen auzia hitz egiteko? Bai, nik eh, meritzelekin da, urrengo egunetan egongo naiz berarekin. Nik uste dut garrantzitsua dela eh, berarekin, ba, bueno, eh, bilera luze bat eh, izatea azaltzeko, bueno, hainbat eta hainbat kontu ez, eh, hemen eh, Euskadiko agenda instituzionalean daukagun agenda. ez. Agenda horretan, lehentasuna hortaz eskuduntzena, Ez da, transferentziak bete daite zela. Bueno, daukago alde batetik e, transferentziaren e, kontua, baina baita ere, ba daukagu lege asko eh auzitegi konstituzionalean e, pendiente, ez? Eta uh -huh. bueno, ia nola eh bueno, zer egin daiteke hortaz eta baita ere, ba bueno, nola e, kudeatu e, Espainiako gobernuaren e, lana eh ba ikuskaritzeko e, gure gure legeak baina ez sanpatzeko gure eskumenak, ez? Eta ze jarrera topatu duzu Sanchezen gobernuan? Alegia zer uste duzu egingo duela? Sanchezen gobernuak transferentzia hoeiek negoziatzeko prest dago eta eh auzibidean dauden beste elegite hoien inguruan ere negoziatzeko prest ikusten duzu? Bueno, nik uste dute beren jarrera ona, ona dala, baina pentsa behar dugu heldu eldu berriak dain direla, ez? oraindik betetzen ari dira beren euren ekipoak, ez? oraindik daude izendapen asko pendiente egiteko, eta zuk e, eltzen zarenean e, gobernu batera berri bezala, ba, lehenengo egin behar duzuna da, ba, Ze, ze, mai gainean ze gai dituzun e, ikasi e, aztertu eta eta gero ja e, jarrera bat e, finkatu, ez? Baina nek ekes... garrantzitsua da, ba meritzelekin bilera hori e, izatea, ez? Interferentziaren bat izan da elkarrezketa honen Erdian, e, nola nahi ere, areginen eta esaten harrigarri izango litzatekela era guztietara e, ea jota izan da Pedro Sánchezen gobernua dibulkada nagusia mandion alderdietako bat, eta zu jaularitzaren, eta zure alderdia jaularitzaren sozio izan da, ez? Sánchezen gobernuak ez izatea jarrera nahi balima da ireki bat zuen planteamentuen aurrean, ez? Bueno, eske nik ez es dut esan, esan kontrakoa, ez. ez? Ez, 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 esan nahi dut e, e, esperantza horrekin zoaztela, eta meritxel batetekin egingo duzun bilera ere jarrera hori espero duzuela. Bai, noski. E, bilera horretan e, autogobernuaren lantalde egiten ari den lana ere hitz egingo duzu, eh? Bai, baita ere hortaz hitz egingo dut eh Meritzelekin, zebera noski, ba bueno, catalana da, ezagutzen du Katalunian eh ba bueno, ez da, baida, politikoa han ematen dana, baina ziurazki ez du ondo ezagutzen ba gure gure realitatea eta gure gure eztabaida politikoa ponentzi autogobernu ponentzian eta sentzu horretan ba bai baita ere ba gure posizio politikoa ponentzian azalduko diot eta baita ere ba nola e, daude gainontzeko alderdien posizio politikoak e, ponentzian ba bera argazki oso bat izateko, ba, bueno, nola dago autogobernuaren erreformaren ez da bai bera argi mm. No. e, ulertzeko. E, aurrera doaz, lanak, etzarete oso gustora gertu ea jotak eta ea txebilduk bilduk egin dituzten akordioekin, besteak beste naziotasuna eta herritartasunaren inguruko aipamenekin ze balantze egiten duzorain jarteko lanen inguruan? aber ez da izan e, sorpresa bat hiz e, bildu eta PNVren artean, ba akordioa akordio bat e, sortzea, ez? Bueno, nazionalisten artean akordioak nahiko erresa e, egiten dira, Et, baina gauza da nik eh gustatuko litzai gehiago e, bizio zabal bat, e, zabalago bat, e, eukitea autogobernuaren erreforma egiteko. Hau da, Euskadi ez da bakarrik nazionalisten gaude beste pertsona asko, beste modu batera pentsatzen dugunak, eta baita ere e, nahi dugu gure bizio politikoa hor izatea, ez? Eta alde horretatik kan, banik espero dut ibilbidearen hasieran gaudela, eta, bueno, ibilbidearen zehar, ez? E, ba, Topo egitea, eta alako autogobernuaren erreforma ireki bat egitea e, gehiago hiritartasunaren e, oinarri oinarrituta ez eta ez nazionalismoak nazionalismoan oinarrituta, ez. Nik uste dut hemen bermatu behar direna dela da eh, eskubideak, ez. Es. E, eh, iritar berdinak, eh, berdintasuna eh, eskubideekin, eskubide sozialak, eskubide ekonomikoekin, eta gero bakoitzak ba sentitzea nahi duen moduan, ez eta eskubideak bermatuta izatea horrela sentitzeko, ez. eta Nolana libre... Nolanaire, alderdi sozialista Socialista Otxailean autogobernu lantaldean aurkeztu zituen oinarrietan presta gertu zen. E, Estatuto berriko hitzaurrean Euskal naziotasuna onartzeko, besteak beste Konstituziozitegiak emandako epai bat aipatu zenuten ze alde dago zuek diozuena eta indarra bertsalek plantatu dutenaren artean bueno, eurak eh, azaldu beharko dute, ez? Nik esaten dudana beti esaten dut eh, autogobernua eh, erabilgarria izateko eta guretzat eh, autogobernua da tresna bat, ez da eh, er, El, buru bat bera be, bezela, ez? Orduan, e, eh, erabilgarria izateko e, eh, bidera garritasun auki behar du. Eta zuk, eh, konstituziotik kanpo irtetzen bazara, eta ipintzen badozu zure ideario politiko guztia, ba, testu horretan, ba, ez du inora joango, eta ez da, izango ibe, e, erabilgarria iritarrentzat. Eta nik uste dut hemen bermatu behar ditugula konkistatu ditugun eskubide sozialak hemen azkenengo berrogei urteetan, sartu behar dugu berdintasuna, gizon emakumeen arteko berdintasuna, hori eskaera mm, oso handia da dago e, gure gizartean, emakumeak beste paper bat daukagu eta hori finkatu behar da, baita ere dago Europaren errealitatea eta nola gaude Euskaldunak Europa mailan eta nola e, finkatu aldugu gure posizio politikoa, gure eskumena esklusiboak ditugunean, ba nola e, gure ahotsa entzun behar da baita ere Europan, hori guztia e, egin daiteke, ez? Eta hori bai dela erabilgarria defendatzeko gure hiritarren interesak eta hori da gure helburua ponentzia autogobernu ponentzian, baina bueno, egia da momentuz e, nazionalistek ba, bueno, beste kontuetan dabiltzatela, espero dut e, ba bueno, oraindik daukagu denbora asko hitz e, egiteko, eta, bueno, ia zerbait ateratzen bada. Meritxel bat lurralde politikako ministroak esan du premiazkoa bideragarria eta desiragarria dela konstituzioaren erreforma bat. Kataluniako hau zer zen, baina legealde honetan planteatuko duzue konstituzioaren erreforma hori? Bueno, ez que... Pentsa guk gure mailan Euskadiko mailan e, zenbat urte daramatzagu E, estatutoaren erreformari bueltak emanez, eh zenbat ponentzia eduki ditugu, zenbat e, denbora eman dugu gure artean hitz egiten, gure artean eztabaidatzen eta adituak entzuten. Hori e, kongresuan ez da egin bakarrik hasi da legealdi honetan, e, eh, subkomisio hori eta pentsa ezazu bakarrik daudela horre Alderdi Popularra eta Alderdi Sozialista. Mm. Ez dau, ez da Ciudadanos, ez Podemos, ez PNV, ez PDK, ez Inyork. Orduan, hombre, lehenengo behin egin behar dena da, seri, e, entzun, eztabaidatu, finkatu, e, non dignora joan nahi dute, e, ipini nahi dute, erreforma, konstituzionalaren erreforma, eta, bueno, guk argi daukagu non dignora joan behar dan, baina baita ere entzun nahi dugu gainontzeko alderdien posturak. Eta tal e, lan hori e, lege eta legealdianetan, noski, legealdia hain labur batean, ez hmm. da, emango oso zaia izan, izango zen, ez? Baina hasi egin diteke hortaz legealdi honetan. Bai, bai beharrezkoa dela. Eta espetxe politikaren aldaketan noraino iritsiliteke Sánchezen gobernua? Bueno, nik uste dute guk gure garaian, azkenengo gobernu sozialistan, e, zapatero garaian, eta beste egoera e, oso ezberdina batekin, e, pentsa orain, eta desagertu dela, eta garaia hartan, eta aktiboa zegoela, egin zen beste politika penitentziario oso, oso ezberdin bat, ez? Ze azken finean, zer behar dugu? gizarteratze prozesua aktibatzea, ez? Egia da, individuala dela ibilbide hori, baina baita ere nik uste dut, ostopatu ez dela, ez, ez dela ostopatu behar, ez? Ze, azkenean, interes orokorrak eta nik eh, sozialista bezala nik nahi nuke eh, preso hoiek irtetzen direnean kartzelatik irtetzea konstientez, de ze kalte egin duten e, gizarte honi, ez? Eta ez arro egin duten dutenak ez? Orduan, hori guztia landu egin behar da e, gartzeletan, presoekin, eta nik uste dut, ba, urbiltzea presoak e, Euskal Herrira edo um, gartzela dauden, e, ba, bueno, nahiko hurbil Euskal Herritik, ba, pauso bat izan daiteke eurak harreman gehiago izateko euren lagunekin, euren familiekin eta horrela ikusi nola da Euskadi reala, ez? Eta, bueno, hori baita ere prestatzen dizu gizarteratze prozesu hortarako. Hmm. E, eperik finkatu liteke, eh? zena idute eh, aurkietor litezke, espetxe mugimenduak beti ere legea respetatuz eta kasuak banan-banan aztertuz jakina? bazakit hori esan beharko dute e, bai alde batetik e, presoen e, ibilbide pertsonalak, ez, eta bere euren eskaerak eta euren lana gartzeletan eta barne ministroa, ez, nik oraindik ez nahi sinor kortaz hitz egiteko eta epe eta gutxiago epe bat ipintzeko. Baina hori ere e, diozue, nola urkullu lehendakariak alazuk emeritzel batetek egin egiten duzuen bileran, horren beharra alegia espetxe politika aldatzeko beharra edo ez dauka horren beharrik Sánchezen gobernuak, alegia jabetzen da. Bueno, Pedro Sánchez e, bilera gehiago izan ditu e, inegurkulu lendakariarekin eta nirekin eta luze hitz egin dugu gai honi buruz, ez bakarrik espetxe politikari buruz, baita ere autogobernuaren erreformari buruz eta baita ere transferentziari buruz, ez? Orduan Pedro Sánchez ondo zagutzen ditu e, ba, bueno, hemen dauden e, gai nagusiak. Noski orain landu behar ditu presidente bezala, baina ondo ondo zagutzen ditu. Gaztezko judimendi hauzoko jaietan etako hiru presoren aldeko kale egiteko asmoak e, polemika bizia eragindu. Presoietako bat e, Diego López de Arkaute, Fernando Buesa eta Jorge Díaz Ertzaina hil zituen etakoa da. Nola baleratu duzuzuk kalejiraren jiraren hau ziau? Ba, dut oso keskagarria dela eta nabaritzen du e, gauza bat guk beti esaten duguna. Beharrezkoa dela e, terrorismoaren deslegitimazioa, E, politika publikoetan, ez? Eta baita ere, zein beharrezkoa da baita ere, gure ikastoletan, ikastetzetan, unibertsitatean baita ere, lantzea deslegitimazioa, ez? Nik uste dut, hori nabari geratu da e, judimendiko kontuntekin. Bueno, orain urte bete falta da, baina aldardiak hasi zarete udal eta foru hauteskundetarako hautagaiak aurkezten eta jakin dugu azken orduotan Euskadiratiak ere konfirmatu du Carlos Totorika ez dela gehiago aurkeztuko e, hogeita zazpi urtez izan da Totorika ermun alkate eta jakina ermuko espirituaren aurpegi ezagunetako bat da, ez? Bai, Carlos Totorika da zerbitzari publiko oso oso onbat es uste dut beri bere bizitza emandu ermoari eta oso konprometitua egonda bere herriarekin eta bueno orain beste ibilbide bat hasi nahi du e, bere bizitzarekin. Bai doiamendi ja Euskadiko Alde Sozialistako idazkari nagusia Eskerrik Eusk asko gaur Euskaderratiean gurekin zarete